Gaiari heldu aurretik, gauza bat esan nahi dut argi eta garbi. Abanto Zirbena euskararekin benetako konpromisoa duen herria da. Eta ez da hitzetan geratzen den konpromisoa. Ez da egutegikoa, ez da argazkikoa ere. Konpromiso politikoa da. Eta urte osoan egiten den lanaren bidez erakusten da. Euskara zerbitzuaren lanean, ikastetxeetan, eta herriko eragileekin batera egiten dugun eguneroko lanetan. Euskara gure herriaren ondare zaharrena da, baina aldi berean, egunerokoa ere bada, kalean entzuten dena, eskolan ikasten dena, familietan bizitzen dena. Eta Euskal Aste honek hori guztia erakusten du, tradizioa eta gaur egungoa batera. Herri kirolak eta DJa, ipuinak eta pasaitza, kalea eta festa. Badago gauza bat bereziki azpimarratu nahi dudana. Abanto Zirbenak historia berezia dauka. Mehatxaritza, kanpotik etorritako jendea, nahasketa, eta horregatik, hain zuzen ere, badakigu euskara guztiona dela. Etxean jaso dutenena eta orain ikasten ari direrena. Hemen jaiotakoena eta duela gutxi etorritakoena. Euskara ez da banatzeko, batzeko da. Eta horretan jarraituko dugu lanean. Beste ideia bat ere garrantzitsua da. Euskal Astea ez da leku bakarrean egiten. Herriko 3 auzoetara zabaltzen da. Gallarta, Las Carreras eta San Fuentes. Horrek badu esan nahia. Guretzat euskara ez da toki jakin batzuetara mugatzen den zerbait. Herri osoan bizi nahi dugu. Igandeko herri martxak oso ondo erakusten du, hori, ibilbide bat, 3 auzoak lotzen dituena. Eta amaieran antzerkia euskaraz. Herria eta hizkuntza elkarrekin. Eta utzidazue azken gogoeta bat egiten. Euskara ez da apaingarri bat. Ez da bigarren mailako kontua. Herri bezala, zer izan nahi dugun esaten duen zerbait da. Urte askotan eginda lan handia eta argi dago gauza bat. Hizkuntza bat bizirik egoteko erabili egin behar da. Horregatik, euskara plazara atera behar da. Frontoira, eskolara, liburutegira, kantupoteora, diskora, eta hori datozen egunetan egingo duguna da. Euskal Astea gaur hasi da, DBH-ko 4. mailako ikasleekin, Dolores Ibarruren institutoan. Hemen Karmele Gizasola etorri da, eta topaketa hau bai esan behar dut nahi dudalako kanpainaren barruan dagoela. Eta kanpaina honen helburua da gazteek euskara erreferente hurbilenekin lotzea. Euskal Aste hau izango dugu apirilaren 25 arte, eta guztira 10 egun izango dira, eta hori bai, 3 auzotan izango da. Gallartan, Las Carrerasen eta San Fuentesen. Programa zabala izango dugu, hilabetetan landutakoa, hori bai, eta ideia simple baten bueltan antolatuta. Euskara herrian bizitzea. Larun batean, apirilaren 18an, hemen momenturik ikusgarriena izango dugu, Gallartan, Eusko Gudariak plazan. Arratsaldeko 6 adibidez, Alberto Bargosek ipuin kontalari saioa egingo du, umeentzako. Gero, arratsaldeko 8 zuak zu, Sorginen irrintzia ikuskizuna izango dugu. Ikuskizuna honen barruan izango dugu dantza, musika, antzerkia, formatu handiko emanaldia da. Eta ostean, gaueko 9etan, Deabru Beltzak taldeak zu ikuskizunarekin itxiko du gaua. Eta hori bai, eguraldia txarra izan ez gero, esan behar dugu beti bezala dena Dolores Ibarruri plazara eramango dugula. Ondoren, igandean, apirilaren 19an, herri martxa izango da. Ondoren astelenean, apirilaren 20an, jarduera berezi bat izango dugu, Gallartako txikito frontoian, telebista plato bihurtuko zaigu. Hemen lehen hezkuntzako ikasleak pasaitza saioaren roskoa egingo dute. Esan behar dute oso jarduera polita dela eta ondo erakusten du zer nahi dugun honekin. Euskara ikasgelatik atera eta gazteek ezagutzen dituzten formatuetara eramatea.
Asteartean, apirilaren 20an, arratsaldeko 6etan, Alberto Bargosek berriro, beste ipuin kontualeri saio bat izango du edo egingo du Laskarreraseko liburutegian. Ostegunean, apirilaren 24an, hemen egunik indartsuena izango dugu. Goizean, etorkizuna ikastolan, 8 uso txotxongilo ikuskizuna izango da. Gero, Elkasal ikastetxean DJ Kaktusekin musika festa egingo dugu. Eta gauean, lehen aldiz, 2 kantu poteo egingo ditugu aldi berean. Bat izango dugu Laskarreraseko Aritxalde plazan, Josepa Kale taldearekin, eta bestea Gaiartako plazan, Esko Gudariak plazan, egingo taldearekin. Eta ja amaitzeko, apirilaren 25ean, larun batean, beste 2 ekitaldi izango ditugu, eguerdian San Fuenteseko frontoian herri kirolak, batez ere haur eta gaztei zuzenduta, eta gero arratsaldean Gaiartan diskoarima festa plaza dantzaleku bihurtuko da. Ekitaldi hau esan beharra dago familian Euskaraz Blai programaren barruan daukagula, eta Euskara etxean eta familian bizitzeko dela. Eta amaitzeko hori bai, eskerrak eman nahi dizkiet programa hau posible egin duten pertsona guztiei. Herriko ikastetxeei, taldeei eta parte hartzen duten profesional guztiei. Euskara eskolan ikasten da, baina kalean bizi behar da, bai. Eta datozen egunotan kalea euskaraz beteko dugu. Así que mila esker eta hori bai, oso ondo pasa Euskal Aste honetan.